Egin dezagun errepasotxo bat. Ekine, Madrid. Frikismoaren akabera. Investidura. Scroll. Palestina. Gauzak gaizki. Euskal Herria? Primeran, badakizu korrika badatorrela. Korrika badatorre eta gauzak gehiago zitzen dugu. Eta Euskal Agendak, itxaso atutxa. Itxaso atutxa datorre eta Maitu Uria eta Jon Maia. Kriston saia duka gaur. ¿Contra quién vamos? Alberto, tu tractor tiene gripado el motor por usar aceite Vox. Lo diré claramente. El régimen del 78, en toda su dimensión antidemocrática, intentando impedir cualquier atisbo democratizador. Esto es lo que estamos viendo estos días. Akordio batzuk izenbetu ditu eta eskumen horiek errespetatuz funtzionatuko dira gauza. Bakotxak bete behar dau bere aldea. Guk aldeko botua moten, berak sinatutakoa errespetatzen. Gabon eta gaur hemen gurean Itxaso atutxea. Itxaso, ongi etorri, lehenik eta behin. Eta bigarren gauza, zertaz ari da Esteban jauna traktoreetaz? Traktore asko daukazala badakit, bulegoa Madrilen beteta dauka, eta etxean ere baditu pare bat, eta jente guztiak galdetzen dut zeundine, baina edozein lekutan aurkitzen dagoela. Estatutik kanpo baten batek aurkitzen dagoenean hain baten, traktorea gaitik galdetzen dautzi, edo azten dira, ¿dónde ha dejado el tractor? Eta olako gauzak, baina... Bueno, traktorea bete nahian, barriro, bai. Traktorea bete nahian eta boxen oli hori gabe, akaso ez da? Nik uste dut hori, ezebela sekula aintzat hartu edo benetazko azala ulertu Partio Popularrak, ez da? Hauteskunden eta aurrengo gunean eta sarritan aipatu dugu gainera. Euskadi buru batzarra batzartu zen, astelena zen, betilez, eta batzartu ginean prentza ohar bat ere agertu genduen, zertaz hitz egin genduen esateko, eta zein zen gure erabakia ondo azaltzeko lehenengo egunetik eta argi gelditu egin. Bata, lehenengo Euskal Alderdi Jeltzalea zala egongo, Partido Popularrak edo beste batek Vox beharreban akordio baten, eta bigarrenik Partido Popularrak berak kontutan izan beharrebala, ez gaitazala bat, azkenengo hilabete, nik esango neko urteetan izandako jarrera bortitzarekin hainbat gaitan, ez da? Ez Voxeren eraginez bakarrik, eurekan lan erabakita, edo eraginez bada, behintzat alderdi bakoitzak erantzukizunez erantzun behar dabe bai, daroan ibilbide horreri. Beraz, argitzi gendun lehenengo egunean, eta hortik egin dugu gero ibilbidea. Luzea izan da, nik uste denbora asko galdu dugula lehenengo investidura ahalegin horregaz. Hor uste dut, erregeak berak ere badaukala erru parte bat, ez da? Bagenkian guk, eta alan azaldu gontzan berari bebai, ez ala gehiengo nahikorik izango Feijóoren inguruan, ikustot hori edozeinek baekiela, aurre ikusia dagoan. Eta landa guzti, aukera hori emone utzon. Zuk esan duzuna oraintxe alderdi popularrarekin ere, ez da, ez Voxekin soilik, ze hor ikusten dugu, oldarraldi fuerte xamarra, egia da ikusi dugu Ayuso, ikusi ditugu postura bortitz xamarrak. Hasieratik, egia da esan zenuten marragorri batzuk zeudela, alderdi popularrak ala ere jolastu du, asteetan, hauekin bai, horrek ere mina egiten du. Azkenan loitu egiten zara, eta badakizu hori euren jokoa dela, behar bada, egin beharrekoa ezakit, norberak erabakitzen dabe bai zer egin alderdi moduan, ezta? Baina egin da hau eta legindu da lehenengo zuzenean, deiak egon diralako, eta hori betik publiko egin dugu. Elkarrizketa publikoak ere egon dira, Kuka Gamarra hasi izan batzen bozera maile ezberdinekin, eta Aitor Esteban Egazbe egin eban batzarra. Andoni Ortuzar eta Feijóo elkarrizketatu ziren, eta publiko egin gendun gero. Uste eurek egin ebela, ez dakinok, baina esan oston duteko, diskusinoz egin ebel. Beraiek egin zutela publiko, gainera esan ez sintonia oso ona. Beti, joko horretan. Bai, ez eben alkar ezagutzen, lehenengo zegozan, eta,
harreman, esango neuke, edukaziozko harreman bat, ez da? Gaina politikarien artean esan behar da, edo zein direla koloreak edo ia kolore guztiak harreman onak izaten dira. Oso, ne? Ematen du atzetik handenak joka ibili bartzatela, eta ez da horrela izaten. Nik uste gero, arazo izaten dela, publikoan gagozanean, ez dagoala solasaldi konstruktiboak egiteko gunerik. Eta orduan normalean zagoz, atril baten, bai parlamentu ezberdinetan, edota gobernu baten, eta egiten duzu zan adierazpenak beti, bide bakar batetik doa. Azta azkenean beti gara paralelak. Eta oso gatza da. Eta gero, alkarregaz gagozanean, batzarrak egiten direnean, orain, aurrekontuen inguruan eta egiten diranak esate baterako, jakin da desadostasuna handiak dagozala, batzarrak izaten dira normalak, laneko giro normalagaz, eta gero harreman pertsonala askok daukagu, gero horri hau oso txikia da. Orduan, batean edo bestean, sarritan ja urteak dira, alkartopo egin dugula lehenago, eta gero politikan barriro. Bueno, nik nahiko neuke hori gero eguneroko lanera apurtzu bat eguneroko lanean bigartzea, eta ez da erreza. Baina Partido Popularragaz guk ez dugu inoiz eten harreman hori. Egia da, Mariano Rajoyren agertatu eta gero, hor apurtzu bat otzitu egin zala, ez da? Batez beuren aldetik, oso minduta egozan, gurre errua zan, esan epaiteki batek egindako sententzia gaitik, edo ciudadanosek utzi egin ebeleako, ez, zan dana Euskal Alderdi Jeltzalearen errua, bai ez da. Eta hor egon dira nahiko, mutu luze eta azarre eta alan. Eta hori beharraren beharrez, baina sozialistek gertatzen jakien moduan. Hemen lagunak batzutan, batez be, gero, gehiengoak lortu behar diranean, zenbakiak dira. Esaten dana, ez da lagunak infernuan ere bada, ez da? Bai, eta gero hau ez da maitasun kontu bat, ez da? Maitasuna norberak etxekoakaz eta kostata batzutan horrekaz, bai? Baina, bueno. Etxeko maitasun ez hitz egiten, ikusi dugu, Esteban jaunak atzo ere esan zuela, akaso egunen batean esango zenutela, zer eskaini zizuen Alderdi Popularrak, hitz egin da hor ministerioez, hitz egin da industria ministerioez ere, egunen batean kontatuko duzu edo arpeiarekin akaso isla txiki bat harrapatuko dizugu? Ez dakit, eta gaina berak bota eban, eta iatxarkorretatik zelan urtetzen duen, baina nik uste ezberdin du behar dugula gainera, gero gainera Feijok berak egin ebazan adierazpen batzuk, ia guzurtzat botata, eta gero guzurra esan deu, eta ez da guzurrik esan, liotxo bat, ez da? Nik uste ezberdin du egin behar dugula, elkarrizketak egon dira, baina guk minuto bat behaz dugu negoziatu Alderdi Popularragaz. Eta uste dut hori, atzo berak Feijok aipatu ebala, baina gero aprobetsatu eban historia hau, ez da? Beraz ez dugu esertaz hitz egin. Egia da, eurek zuzenean eta gero honek emisario asko bialtzen dabe. Beti dago bitartekariren bat etortzen jatzuna. Ez dakit nogaz hitz egin du Partido Popularrekoa eta prest egongo dira, ez dakiz egiteko eta bestea. Gu eskara esertan sartu, eta nik uste dut apur bat sarkituta galditu dela ja ministerioan asunto hori, eta ez da, behar bada markadak pasau dira ja historia horretatik, edabide batek atara dau, eta hor geldituko da. Eta gero nik uste dut elkarrizketa horretan gertatzen dana, bertan gertatzen dela, eta gitzienezko diskrezio bat betik sordiako deitzen dautzunari bebai. Baina ez da negoziaziorik egon, Feijok berak onartu deu, baina guk behin eta barriro esango du, eta ez da egon. Beraz ez da egon, eskaintza zuzenen gainean. Ez da egon, ez dalako negoziatu. Eta ez dugu egingo momentu honetan ezer gaitik. Ez da, giro, ikusten ari gara giroarekin gainera, batzuk esaten dute, ez da, estatu kolpe atarian, baina batzuk esaten dute, estatu kolperik ez da izango, baina antzerkia izugarria da, ikusi dugu hori, egun hauetan batzutan investidura bat izan beharren, ez dakit ematen zuen El Club de la Comedia edo Zirko Erromatar bat, eta gero, gauero, Ferrazen kanpoan ikusi ditugun irudiekin. Atzo, azken egunetan ikusi duguna azkena, ja direktamente esbastikak, simbologia nazia, arrano horiek bueltaka. Bueno, tira... Errosarioa errezatzen. Errosarioa errezatzen, horre pixka denak ere beldurra ematen du, ez da? Esate dezu, ze inguru ari da sortzen Madriden bueltan, eta ez bakarrik Madriden bueltan. Elkargoko zera hiriburuetan ere ikusi dugu, nik uste Iruñan begon zirala, ez da? Bilbon ere egon ziren manifestariak. Bai, atzo gauean ikurriña batzuk ere eroan dabez. Oso exotiko irudituko jaki, ez da? Ikusi duguz beste gauza batzu, bai, simbologia guzti hori uste dut ikaragarria dela, bildurgarria da benetan. Badakigu, edo beti denik jakin dugu, jente hori basegoala, naiz eta publikoki agertzen esan, eta ziurrenik Partido Popularraren zati bat be horrek batzen eben, ez da?
baina oraingoan dagoz kalean, kale hartu nahian, eta honek kale hartzen da benean, eta nik uste dut kalera urtetzea gauza ona dela, eta errebendikazioak kalera beroan behar dira, eta hor indarra agertu. Bilbon egon ginen bebai, oindala gitzi Euskararen alde egiten. Kalea erabili egin behar da, nik uste dut hori bizitza dela. Baina hori da gauza bat, eta beste gauza bat da, holako simbologia gazeta egiten danean. Espainian hori badago, niretzat beste gauza bildugarri bat da, jente gaztea ikustea. Hori oso deigarria da, oso jende gaztea esaten, Frankorekin hobeto bizi ginen. Bai. Etzinen jaio ez zuta, iei ez da zure gurasoak ere. Beraz, zer kontatu dautzi eta zeren nostalgia dauki. Eta nik uste horretan Alderdi Popularra ez da ala izan nahiko kontundentea. Bagizu, nien noa leku batera alboan beste bat ez dudanean egoki nahi, eta bera hori onartu dau. Niri gogorra egin jatan Javier de Andres entzutea bebai hemen. Bueno, ala nolan, ez da, gaineti pasatzen, eta gero, bere hitzak barriro jaten, baina hori baino gehiago, arrotasunez baino arrokeriz doazelako kalera, eta mehatzuka. Eta kalera zoazenean zerbaiten alde agertzen zara. Eta haurek mehatzuka doaz. Eta gero, argi ikusten dana egunotan da, euren rebendikazioetan, honek ez da bela demokrazian sinesten, eta nik uste dut hori ozen esan behar dugula. Vox ez da alderdi demokratiko bat. Eta ez da bera, ez da be gauza demokratikoak edo bide demokratikoak defendatzen. Ilegalizatu beharko lirateke? Ez dakit, zeni legalizazioen kontrakoa naz, eta oroar hartzen doda zanean, gero olako bat eltzen jatanean, baina Europako beste herrialde batzuk, benetan demokratikoak diranak, ibilbide demokratiko oso konfirmatuak dauki esanak, hartzen da bez neurriak horren aurrean. Eta estatuak ez dago egin. Ez dutenak balio, alegia. Eta Abascal jaunak bota ditunak kongresuan bertan, marra gorri asko pasa ditu. Bueno, nik uste dut momenturen baten kongresuko presidenteak, orain dagoanak edo beste dozeinek, erabakiren bat hartu beharko dagoela. Zer hori biltzen dira txikikerietan, edo nabardura txikiak egiten baten batek... Hitlerrekin konparatu bat adibidez, hori ja, pixkat marra gorri guztiak pasatzea. Nik uste dut gauza batzuk ezin dira lana onartu. Batez ere, eurek eta barrio dinot, ez dut uste alderdi demokratiko bat irenik, ez dut uste demokrazian sinesten daurienik, baina demokraziari esker dagoz tokian. Eta dagoz parlamentu baten, eta dagoz gobernuetan. Claro, Partido Popularrarena ez da edo zer gauza. Bidea zabaldu dautzi instituzioetan egoteko. Egia da, eurek botoak lortu da bezala, eta, baina bide demokratikoak erabiltzeak ez dautzu zuri demokrata izena eranzten. Ez da urrundik ere, eta denborak itzidarari, hilabeteak baino ez dira pasau, ekainak 17an udalak eratu zirenetik, edo autonomia gobernu batzuk, ustaia inguru horretan, eta ikusten ari gara, zer dan. Eta Partido Popularrak dino, behartuta onartzen da bezala gauza batzuk, gehiengo hori mantentzeko. Bueno, Espainian orain, hori, edo estatu osorako hauteskundeak izan da gero generaletan, zuk eskatzen duzu barrio hauteskundeak egon daitezala, segaitik ez autonomia elkargoetan gehiengoak ez duzu zanean lortu. Hor uste dut, Alderdi Sozialistak ere toki batzutan izan dauela aukera behar bada, abstentzio baten bitartez zeo zer bideratzeko, edo eta beste modu baten, beste gauza batzutarako adosi piniziran, atzo barriro gogoratu zen kongresuan esate baterako, eta orain amnistiarena daukagu, eta ondo etorria eta zorionez, berandu badabe, baina 155 batera jartzeko, adostu eben bide bakar bat Alderdi Sozialistak eta Partido Popularrak. Sánchezek berak eskaini eutzon Rajoyri bide hori. Hemen adostu eben bebai Euskal Alderdi Jeltzalea irabazle izan, eta legitimidade oso, ez dut horren kontra ezer, baina adostu eben Alderdi Popularragaz gehiengo bat Eusko Jaurlaritza euren eskutan eukiteko. Bueno, bideak politikan zabalak dira. Baina batzutan zezaila da ikustea ibilbide politikoa eta ikustea hortxe daukagula dena dokumentatua eta badirudia azten dela eta ez dagoela memoria historikorik. Eta okerrena den ikustea jende batek ere sinisten duela eta jaten duela bertsi hori eta esaten duzu hemen historia bat egon da. Hemen politika hitz egiten ari gara. Politikan denak negoziatzen dute denekin. Baina behar bada Euskaldunak ohituta gagoz. Kultura politiko baten bizi izan garelako, bizi garelako, eta gaina uste dugulako garrantzitsua dela hori gizartean alkarbanatzea, eta gero alkarrekin bizitza hori egitea, norberak bere iritziak daukazalabe. Baina Espainian ez. Eta hori onartu behar dugu. Eta egia da eurentzat lehenengo koalizio gobernua izan dela, hemen ohituta gagoz, baina hemen ohituta gagoz herritziketan den eta beste adostasun batzutara heltzen, ez da? Espainian ez. Eta eurentzat hori barria da. Orduan, demokraziaren ibilbide luze bat egin dabe, nik uste dut, oparoa hainbat gauzatan, baina, gelditzen jaki ondino, politika bizitza hori
egunerokotasun horretara normaltasunez eroatea. Eta gero, mutur-muturreko jentea daukie. Eguneroko bizitzen edo bizitza politiko hortan ere azken puntu bezala, egia da, entzuten dugu boxetaz ari gera askotan, ez da ultraeskuina, baina ikusten dugu ere investidura saio batean Madrideko presidente bat esaten jode, presidente izango danari. Gero ez, esan nun fruta gustoko nula, eta gero aldiz, ez, egia da, esan zun merezita. Horregatik aipatzen dut Partido Popularraren... Kontuz alderdi popularrarekin ere, ez gara boxetaz bakarrikari. Lehen, Casado egoalako. Bueno, Casado zan, ulertu behar duzue, orain joan eginda, Feijóo etorri zan. Eta Feijóo etorri zan, fama konkretu bategaz zeretik, ez da, Galiziatik. Eta ningu baratzen dut orduko gunetan, elkarrezketetan eta galetzen euskuenean esaten nebela. Eta zelan ikusten duzu, ez hitzauten duzu, eta ez dakigu, Galizian pertsona bat izan da, itzelesko gehiengo oso zabal eta erosoakaz bizi izan den presidente bat izan da. Uste eta ipatego behar dugula bebai, horrela izan dalako, Galizian gaina komunikabide garrantzitsuenak bere aldekoak izan dira betik, peloteo egiteaz gain, kanpaina egiten eutzien. Eta Madrilera heldu da eta Champions League da. Han ez da eroso sentitu, ez daukat dena bere alde. Eta gero hor, norberen kosturek be horri biltzen dira, ez da? Zarata eiken. Eta gero, berak esteko alderdi bateratu bat. Ez dakit besteok zelan gabiltzan, baina berak esteko alderdi bateratu bat. Eta horrek indarrak entzen dautzo lider bateri. Eta batez be, estatu handi baten alternatiba izan nahi dauen lider bateri. Eta orduan zertan ibili dira, Paulakoetan, eta nahi da benean Ayuso ataratzen dabe, zeinuen lolez. Nik uste dut, Ayuso Partido Popularrekoa da, ez da boxekoa, boxen kontra sarritan gogorrak botatzen dauz, baina botatzen dauz sarritan, ez horren beste nire ustez, horretan sinesten dagoalako, boxeri botoak kendu nahi dautza solako, baina, beraz, hurbildu egiten jako, berak eroaten dau, boxen hitzaldia ia, monasterio sobran dauka bere parlamentuan, Ayusoren gauza batzuk bizitza politiko arrunt bateko ohituratzat hartu behar dugu? Ez. Eskuinaren papera, azkenik ekiri paso eman nahi diodalako, eskuinaren papera izango da erdira joatea? Edo eskuin muturrera joatea, azken hauteskundetan ikusi da ez zaiola oso ongi atera, edo eskuin alderago. Erdirago etortzen ikusiko dugu Feijóo? Nik uste dut erdirago joan dala alderdi sozialista esate baterako, Partido Popularra bera baino. Partido Popularra dago orain, boxera joan jako zan boto horren bila. Eta gurera etorrita, ez dakit non hasiko diran bila, zen nik ez dut ikusten Partido Popular barri bat Euskadin momentu honetan. Ez dara. Ekinet. Gabon, itxasatutxa. Gaixo, Gabon. Egunotan denetik entzun dugu, egunotan, asteotan izugarrezko zalapartakalean, sare sozialetan eta kongresuan investidura luze hori minutuz minutu jarraitu dugu eta titularrak bata bestaren atzetik. Tira, zenbaitzu hautatuko ditugu, deigarri egin zegulako transizioa bera, akaso, soberan ere, ruptura aukera hori ere, zen olako analisia egiten duzu Aitor Estebani entzundako hitzak direlako hauek? Nik, lehen aipatu da hildotik, niretzat bildurgarria da momentu honetan gertatzen ari dana. Eta gero nik uste dut benetan hau gelditzen ez badago baten batek, eta Partido Popularrak bera bakarrik gelditu lehike, gelditzen ez badabe gizartearen banaketa bat etorriko da. Etorri ez bada. Eta uste dut hori grabea dela. Ze politikan ezberdintasun handiak izan gehinkez batzuk eta besteak, eta gero norberak egiten dau bere autopolitikoa boskatzera doanean. Baina gizartea banatzen duzunean, gizartean mukurka hasten danean kalean horrela, uste dut hori gero gainditzea oso gatza dela. Nik uste dut espainolak hori kontutan izan beharko da horiela. Eta horretan gainera borroka komunikabidetara ere eroan da, komunikabideak euren artean, politikariak euren artean, eta gero ikusi beharko dugu ze osasun demokratiko daukan Espainiako sistemak berak, ez da? Ikusi dugu zanean epaileak kalean, toga eta guzti, ikusi dugunean euren polizia kalean olako gauza astakeriak aldarrikatzen dago zanaren alde agertzen eta hori dala defendatu behar dana esaten, uste dut, behar dugula repaso sakona. Eta uste gendun oraingo legealdia izango zala, euren estruktura instituzionala berrikustetzeko aukera on bat, eta batez be, abertzale garen ontzat, bai gu eta bai katalanentzat, baina uste dut, Espainiak orain euki behar dagoela eta Espainiako alderdi politikoek
lehenengo begiratu beharko dauriena da, zelan daukienen euren etxea, ez? Zentzurretan nahi zuzen ere, amnistiaren lege proposamen horrekin zelako zalaparta sortu den, baina askok iritzi badute, hau zela, aurrek usten zen bidea, ze arazo nagusia edo larrienak kasunetan, akaso, ariketa demokratiko bat, estatu kolpe bat pare, zigortzea izan dela, beste atera biderik etzuela. Claro. Ez eben ulertu orduko momentuan erantzun politikoa behar da horiela arazo politikoak, eta eurek legea, eurek onartutako eta eurek sartzen daben legea, ikusten dugu, ze epaile batzuekaz gainera, orain kalean dago zanakaz, eta poliziagaz konpondu nahi izan eben. Baina azkenean, egiak urten egiten deu bertan egondalako, eta ez da herri baten pulsioa bakarrik da, horren inguruan zenbat jente egondan, benetan oso txarto pasatzen momentu honetan, ez da? Eta lekuskanpo egondan neurri bat konpondu egin behar zala, eta konpondu bide politikoetatik. Berandu baino lehen, hau etorri behar zan, gauzea zan, noizan momentu egokia, eta gero, no zegoan baten bat beharrarekin. Azkenean, Sánchezek berak ere onartu dau, behartuta joan dala bide honetara, behartuta izan dabe, heldu da, eta nik uste dut, Kataluniak gitxienezko bake hau beharre bala aurrera egiteko, baina hau etorri behar da beste aitortza bategaz be bai. Egin zana, txartu egin da egon zan, edo emon jakon erantzuna esan irten bide politiko bat izan, esan erantzun politiko bat izan, eta utz hori Espainiak konpondu beharreukan, eta hau da bidea. Ze puntutan uzten ditu, katalanak, prozesu hau oso estatalaria izaten, oso sare sozialetako oso krispatua, oso bronkoa, baina katalanak ze puntutan uzten ditu? Nik uste dut horre eurek be gero daukela euren elkarrizketa egin beharra, ezta? Atzikusi genduen esate baterako kongresuan, hasi zirala, lehenengo, eta behin, Eskerrak eta Juntzek ez daukilako harreman ona. Harremanik badauki, edo harremanik eukitekotan. Juntzek be, barruan esteko momentu lasaia, orduan, eure bestauki errez. Baina nik uste dut, ohituta dago zala be bai, estatuko presioa eta zarata hori, ez? Hor dagoan zarata hori alde batzera itzi eta eurenari ekiteko. Kontutan izan behar dugu gainera, honek datozala gobernuan batera egon, eta batek bestea botatzen dagoenean gobernutik, edo urtetzen danean, edo dana dalako, ez dut nik esango zer izan zana. Baina hauteskunde batzuk eukiko da belazter, eta ez da izaten garairik eta edo sasoirik eta lasaitzuena hori beste modu baten eroateko. Eta pena bat da, ze garrantzitsu izango litzake be bai, Katalunian dagoan indar hori estatuak ikusi dagiala bateratua. Bateratua ez dago esan nahi iritzi bakarrekoa, baina ikusi gendu natzo be bai Asamblea Nazionala sarre, eta ez, hor giroa ez dakit zelan kudeatuko da ben, esan. Hango jente asko ezagutzen do, nik harreman handia daukat Kataluniarekin hainbat gauza gaitik, eta uste dut ez dela erreza izango, baina aukera ederra daukie, aukera polita daukie orain, benetan, lehenengo euren ekinean jarraitzeko, amnistiak ez da otzo inori ez arrazoiak entzen ez ipinten, baina onartzen dau, ibilbide politiko baten hausnarketa bat egin eta errebindikazio bat daukan herri bateri, politikoki erantzun berriakola, eta politikoki itzi berriakola beba, eta bide demokratikoetatik joto ebelako orduan eta orain, ibilbide hori egiten. Zentzurretan, Euskaldunon ispilu ere izaten da Katalunia, batzutan, aziertorako, beste batzutan akaso ez, estatu plurinazional baten hotxak entzuten hasi dira, Sánchez bera ere apal-apal entzun dugu, investidura saio horretan, baina ate bate zabalik utzi du. Estatu ereduaz, lurralde ereduez hizketan, aritzeko legealdia izan daiteke hau, benetan? Nik uste dut beste batzutan ere alegindu garela, guk beste akordio batzutan eta 2019ko ekarri nahi dugu gora, ze bestela lehenagotakora joango naz, baina 2019an abenduan sinatu genduen horretan be, idatzita gertzen zen lehenengo puntutarikoa, 4. edo 6. horretan. Baina oraingoan behar bada, eta hau beti gertatzen da, Espainiako gobernuan bardindan nor dagoan. Gauza batzutarako ez da bardina, eta batek dauko beti puntu sozial igual gugandik urriago dagoana, eta baina dagoana dagoala beharra ez badeko, ez dutzu jaramonik egiten.
Eta ikusi dugu, 40 urte baino gehiagotan estatutua betez danean, eta batzuk esaten da horienean, bueno, edo esaten euskuen, orain ja danok gagoz horretan, eta orain ez da esaten, baina Madrilera zoaze, dilista plater baten truke ez dakiz lortzen, edo eta zergaitik negoziatu behar duzu zuen botokaz, salerosketa arrunt baten moten deu, transferentzi baten, edo eskumen baten orde zuen botak emotea. Ja, baina ezke holan funtzionatzen deu, benetako bizitzak eta bestela ez da lortzen. Nik uste dut, oraingoan beharra daukiela. Gure botoak, Bildurenak, Jonsenak, bueno, danenak egia esan, Eskerrarenak, Galaigoenak bebai, baina behar bada, beharra eureri betorri jakie ikusiaz, euren modeloak utz egin dauala. Edo, utz egin dauala baino gehiago, eta holan, ez da be, holako hausnarketa negatiborik egin behar, baina eraldaketa bat behar dauala planteatzea behintzat. Eta lan horretan, hainbat nazioetako ordezkariak kanpo gelditu ginen momentu baten, behar bada oraingoan kanpo izten bat gaitue barriro, beste gauza bat sortuko dabe, beste modelu bat, egia da modelu bat danon onerako edo danon oneretziagaz onertzea gatza izango dela, baina Katalunia eta gure eskakizunak kanpoan gelditzen badira, nik uste dut, barriro be, utzean geldituko dela modelo horren alde eraldaketa hori, eta Espainiarako be ez dela ona, eurentzat. Estatuaren kudeaketaren eguneratze bat, akaso, aipatu duzunez, aliantza horiek eraikiz. Adostutakoen artean, konpromisoa beteko ote duen Sánchezek, horre zalantza ez, galdera ikurra hortxe da, hori ere frogatu beharko duela. Ibilbide horria nola aurrek ikus genezake? Zer konpromiso bete ditzake edo eskura izan ditzake eta borondate politiko hutsaren menpean egon? Bai, gero, borondateak, borondate honagaz bakarrik ez dugu aurrera egiten, hori konkretua da. Eta nire borondate honeko emakumean naz, baina gero, gauzatzen ez baduzu, ez da gau esarterako balio. Oraingoan, lehen aipatzen eban behar horrek, eroango dugu bai, astero guztion botoak behar izatera. Eta astero daukazu rebalida bat, astero daukazu lizenziatura azterketa. Eta, klaro, ez dakidana da zelan ekingo dautzen horreri. Egia esan, nik eneuke jakingo zelan nein. Oso ezbardinak gara, eskakizunak be ezbardinak dira, batzuenak ezagutu bestu guz egiten, baina hori dana batzea inok egin baleke bera da, ze badakigu edo ikusi dugu azkenen urteetan dana egiteko kapaz dela. Hor badaukagu tresna garrantzitsua alderdi guztiak momentu honetan. Eta gero gauza batzutan guk epeak jarri dautzaguz, beste batzutan ere epeak ipinita egon dira, azkenengo akordian ez debako Eusko Jaurlaritzaga sinatu dune bana egutegi famatua, eskuduntzetarako eta eure jarritako egutegi bat zan, eta ez eben bete, lehenengo COVID-aren atzakia, gero beste gauza batzuk. Ez da bela beteko, beti dago susmo hori gainean, eta bildurra bebai susmoa bakarrik ez, bildurra bebai sarritan zein oso, orduan zertarako adostu dut. Baina bestalde batetik be, planteatzen duzu zeure burua, justo elkarrizketak hasi baino lehenago, da zelan ez dautziet eskatuko. Ni derigortutan nago, azkenean, boska batzuk daukazu atzetik, alderdi politiko bat zara, eskadita bi elkargoak, gainera, zen Nafarroarako be negoziazioetan, zelan ez, Nafarroa ere sartzen dugu, eta bedaz, guztion eskariak eroaten barriro beharraitu beharko dugu orain, eta betetzen ez da ben guztietan be bai. Ze mekanismo daukaguz, astero beharko dituela gure botuak, eta gero, lehenengo, lortu beharko dagoen izango da, aurrekontuak ataratzea. Nik uste dut horretan be, gitzenezko malgutasun bategazkoatu beharko dugula danok. Behar bada esatzegin handiz, baina gero, atze investidurarako emon badautzaguz gure botoak, ahalegintxo bat egin beharko dugu danon artean, behintzat lehenengo aurrekontuak izan da giazan, ze bestela, ze joko daukagu ez? Ez berak bakarrik, gure boskak emon dautzagunak be bai. Eta behin lehenengo aurrekontu hori pasatzen badau, bueno, hor badago epe bat ez, danok daukaguna buruan, 2 urtekoa edo, gitzien eskorretan jarraitu leikela. Horrek eroango dugu bai behar bada oso legealdi ezbardina ikustera. Aurrekoan ikusi gendun, dekreto ibiltzen zala, lege batzuk ere atara dituela, batzuk oso garrantzitsua gainera, eta nik posarren hartu dodazanak, baina oraingoan hori gatzago izango da, nik uste dut, legeak adostea zail izango dituela, eta gero danok agertu dugu gure ardura dekretoz gobernatzearen inguruan, ez da? Bueno, oso gatz izango da, oso gatz, baina nik beti irribarritxo ikusten dut, eta
Joko zail honetan, edo nola ere, gauza zehatzak aurrekus ditzakegu, aurreratzen zenuten, garrantzitsuak estrategikoak diren karpetetan, nolabaiteko adostasuna bazegoela, ikusi dugu egunotan gainera, besteak beste euskal hiztunen eskubideen olde handi bat, Bilboko kaleak ere beteak ikusi ditugu, egia da oldarraldi handi bat dagoela auzitegitatik, euskalduntasunarekin zer ikusia duen edo zerk, izan autogobernuarekin, baina kasu honetan hizkuntza eskubideekin. Aurrera pausuak, adostasun konkretuak badaude mahai gainean horrekin lotuta. Beitu, eta dirua danez emoten dago bigarren mailako gauza bat dala, ezta? Baina gure akordioan sartzen da 1 milioiko diru laguntza bat bebai. Eske eskandalu bat izan da azkenengoetan egin da bena, eta nik uste dut alderdi sozialistak errua handia daukala. Eta, eta esan beharra daukagu, beste eskualde batzutan eta beste herrialde batzutan ez dau jarrera bera izaten. Kongresuko presidentea da orain Armelgon Landrea, ezta? Bera Balearetako presidentea izan zen, alderdi sozialistakoa. Han euskera beharrean katalana daukie, edo Balearretako katalana. Hombre, han eukien udalegea, han Galizian dagoana, eta bar, gurean oso antzekoak dira, eta sekula ez dau problemarik uki. Egia da, hemen boxen salaketa batek eragine bala dana. Baina, epaiak ere euskera tartean dagoanean jarrera ezberdina daukie. Eta nik ezin nekio hartu, esaten da benean, ez dala egia, eta legearen barruan mugitzen dirala, eta bestela lege aldatu behar dugula. Ba, lege aldatu behar bada, eta klaruago egin behar badugu, egin beharko dugu. Baina gero goan diruarena, eta sarretan bigarren mailan gelditzen da. Bueno, eskandalu bat izan zen, Europako funtsak heldu, hizkuntzaren ingurukoa heldu zanean parte hori, 1.000 milioitik gorakoa zen, eta milioi bakarra zen euskararentzat. Bueno, mundu digitalean, eta beste gauza batzutan eta edapen hori emoteko eta aurrerapena egon daiken. Garrantzitsua dalako gainera, danok dakiguna, zuek sarretan azaltzen duzu inok baino gehiago, eta zuek sari horren adibidez, zein garrantzitsua da horretan begotea. Benetan inok sinesten dau, estatuan beste hizkuntza bat dagoala, guk milioi bat behar badugu besteak 1.000 milioi banatzeko beharrean. Eta klaro, hor ahulezi bat badago gure aldetik, gurea, katalanena, eta bar, Europako funtzak estatutako gobernutara heltzen dira, eurek daukie kudeaketako gaitasuna, eta guk ezin dugu besterik egin. Horregaitik izan da garrantzitsua, oraingoan gitzienez 100 milioi horrek lortzea, ez da? Baina badirudi, zer lapurtzen ari garala, edo merkatu baten, salmenta baten, ez, gureak diranak errekuperatu nahian gabiltza. Baina oldarraldi judizial horiek frenatzeko aukera izango da, beste... Nik uste dut alegin egin behar dugula, ze Partidu Sozialistagaz bat egin dugun guztiak bat katoz horretan. Beraz, beste gauza batzuk lortu baduguz, horretan nik uste dut alkarlanerako gainera bideon bat zabalduten dela. Azken txampan sartuta, agendak, euskal agendak, badira hotxak, esan ez, bi euskal agenda ere izango direla, edatorren legegintzaldi honetan, akordioak, bai jeltzalekin, bai Euskal Herria Bildurekin, nola aurreikus genezake, koordinatuak izango dira, zer ikusia badute, elkarbizitza on bat izan dezakete, bi euskal agenda izate horrek? Nik uste dut harremana ona dela, baina egia da, harremana ona dela, eta gero akordio gutxi daukagu zala. Orduan, hori egunen baten konpondu beharko dugu. Nik zenbat bidar esan dut, azkenengo 10 urteetan Bizkaiburu Batzarrean nagoenetik, hitz onak, modu onak, harremanerako gogoa, hitzarmenetarako gogoa, baina gero, guri oso gatza egiten jaku, batzar nagusietan, parlamentuan, baina auki dugu tarteka gauza batzuk, ez da, lehen, udala legea aipatu dut, hor akordio ikaragarri on bat lortu zen, eta EH Bildu eta Euskal Alderdi Jeltzalea egon ginen bebai. Ez da, inbeste denbora, esan oso zabala izan, baina akordio txiki bat egon zan legebiltzarrean esate baterako aurrekontuen inguruan bebai, eta uste dut, esteko lake jandirik Bildu, gero Euskal Alderdi Jeltzaleak ondo bete bala hori Jaurlaritzatik. Baina oraingoan ikusten dugu zer dagoan, hauteskundeak dauz horrati joka, baina batzar nagusietan ikusten dugu sarritan. Bueno, azten gara ibiltzen eta ja igartzen dozu. Momentu bat heltzen da batzar batean, zaten duzule, bueno, heldu dira euren mugara. Gatza dalako eurentzat ben ikuste dut, momentu honetan oraindik Euskal Alderdi Jeltzaleagaz haratago doazen akordio batzuk lortzea. Baina badaukagu bat, potolo eta ederra, eta nik uste dut, ez dut esango inoz auki dugun garrantzitzuena, baina etorkizunerako funtzeskoa dana eta da hezkuntza legea.
eta hor akordio zabal batetik ibili gara urte terdi 2 urteetan, eta nik esperantza handia daukat horretan. Igual, hori ibilbe bat izan daiteke, gatza da gero, hemetik eta 500 kilometrora, hemen adosteko gai eskarana, bertan bai izatea. Eta gero azkenik, nik badak zein da Eusko Alderdi Jeltzalearen agenda, nik ez dakit zein da EH Bilduren agenda. Ikusteko prest. Horrekin geratzen gara, azken agenda egutegiak eta galdera hobi baina goiotan mai gainean da, Gasteizko Legebiltzarra, desegin, noiz, aberriagunaren aurretik, ondoren, lehia ere bada, baten batzuk porra ere egiten ikusi ditugu. Porra asko dago. Porra asko dago. Egia da, investidura behin gaindituta, aurrekontuak, baditu Sánchezek aurrean, hau eta beste. Tira, legintzaldi edo aro komplikatua dator, hor Araba Bizkaia eta Gipuzkoako hiritarren bozka eguna, gobernu berria, nola ikusten da? Zer aurreratu dezake itxaso atutxak? SBS eta hitz egiten doan bakoitzean, itzelesko salaparta sorta azten dut. Ekaineko data hori danok daukagu aurrean, Europako hauteskundeak daukagu salako. Niri pena moten dauz, eta inoz aipatu dut, bai, ez jaki garrantzirik emoten. Eta gure etorkizuna Europari begira egin behar dugu. Eta hori egiten ez dugun neurrian, Espainiakoen antzera ibiliko gara. Eta gero bestetik aurreatu beharra, badakigu Europako horrek eta fijokatzo aipatu eban, ez da, eta Alderdi Popularrekoak badabazia, euren bozera maila batzuk azkenengo asteetan behin baino gehiagotan esan dabe. Hori izango da Espainiako hauteskunde orokorren 2. buelta. Horretan badagoz, eta nik uste dut horretara joango dirala, barriro ere oso espainolizatuta eukiko dugu bertakoa, bai, badaukagu, da, baina eukiko dugu. Hortik alde egiteko beto aurreratu, ez dakit, niri bestalde batetik gustatuko litzakit gobernuak, momentu honetan Euskal Gobernuak daukan gobernu programa betertzear dagoia, baina gauza batzu falta dira. Hezkuntza legea dago, baina beste batzuk bai, eta horretarako behar dugu legebiltzarra zabalik ondino pare bat hilabetetan, ez da, orduan, niretzat hori betetzea garrantzitsua izango litzake, eta ona. Epeak agortzeraino, beraz? Bai, noiz agortzen dira, aurrekoan apirilean behar leukia izan eta geratzeratu ziran. Oso ondo egine, oso ondo, titularra nota ona jartzen dizu. Baina ez aztu itxasatutxa dela, eta hala nola ez titular. Esan du gainera, titularren bat botatzen duen bakoitzan hautsak arrotzen ditu, beraz tentuz. Bai, bada espada. Itxaso, nik aldera errexagoak egingo dizkitzut, batzutan errexagoa direnean, akaso gauzaren bat ateratzen dela. Holako teste txiki bat. Ismael Serrano ala Machado? Bueno, niri Machado asko gustetan jata. Beitu hemen eginda lan polit bat Machado eta zera Lavaxeta eta zera. A ber, nik uste dut olako hankea sartzeak behar bada inoz niri bepasako jatala, baten bat zehose pasatzen jatzulako eta hori, baina oneri, eske egunero gertatzen jakie. Batzuk esaten zuten, batzuk bermetan esaten zuten, guaindik ez dira konturatu komunikazioan sozialistak sartuta ditugula topo, ze honean! Eta gero Ismael Serrano berantzun eban gauen elkarrezketa baten, eta egia esan Ismael Serrano gazbe gelditzen, azera bat. Bere kantu batzuk asko gustatzen jataz, letra batzuk daukasalako, hor goraipen bat egin eban bere anaiak idazten dituela batzuk eta oso onak dira. Eta uste dut ez jakoela asko gustatu, Rajoik bera ipatuta justo horretarako izan dutela. Hoi baina, bueno, biak Machado eta Ismael Serrano. Kuka Gamarra ala Irene Montero? Bueno, niri Kuka Gamarra zagutu neban Logroñoko alkate izan zanean, apala esan, baina, bueno, eta gain dago personaje bat definitzen denbora guztia. Apala etzan oso txukun hori bai. Baina gero, bazan, harreman erreza aukan emakume bat. Euskadiko zera beste, bai Gasteiz, Bilbo, Donostiakoak ikusi dut 3-4 lan konferentzitan eta oso langilea da gainera, baina beti akordiorako prest, elkarlanerako prest, Santanderreko agazbe bai, bueno, txukun, baina bueno. Baina ikusten ari gara instrumentu bat bihurtu dauriela, euren propaganda honetarako, ez da? Eta ez dakit Kuka Gamarrak zer defendatzen dagoan, ez dakit Kasadoren Kuka Gamarra dan, lehengo alkate desanekoa, edo orain sartan geldituko dan. Eta niretzat Kuka Gamarra momentu honetan da Partido Popularra. Eta beraz, Partido Popularrak egiten dauenaren erakusle. Eta Irene Montero, ni enator bat Irene Monteroren hainbat gauzarekin, baina uste dut emakume hau oso txarto tratatua izan dela.
lehengo gunean, lehen aipatu dozu ez esbastikak eta beste guztia. Lehengo gunean, Ferrazen aurretik be, olako muñeka puzgarri horretareko terriblea. Bueno, por cierto, empalatuta. Eta milasek edo nok esaten eban atzo, ez da? Edo gaur edo, ez dakin oz irakortzen duaz eta. Baina, olako bategaz joan nintzen, bueno, bere imaginazio horregaz, metroan jesarrita eta esan eustan. Palua esatuta naroan honek, ez dakizu gero beste gauza batzuk ere sartzuk egiten dauztazan, ez da? Horren irudi da, hor dago zanak, eta esaten eben, honek dira gobernuko ministrak. Hori da eure daukien irudia. Eta uste dut, neurri horretan, Irene Montero izan dela, alde batetik horren eraso guztien biktima, eta uste dut, terriblea izan dela, onartezina erabat, eta gero uste dut, beste problema bat euki dagoela Sumarregaz eta Yolanda Díazegaz. Eta hor uste dut Podemosek ez dagoela bere kartak ondo jokatzen edo bere indarra ondo markatzen jakin. Aukerarik izan dabe, ez dakit. Nik uste dut politikak emakume baliozko edo balio handiko emakume bat galtzen dagoela. Galtzen badau, ez dakit Podemosen zen gertatuko den. Nik Podemoseri ez dautzat etorkizun luzerik ikusten dena dela. Herrietan, herrialdetan ikusten ari gara bai, zelan haustuten diran, eta Sumar ez da betetzen, beraz, ez dakit hor zer gertatzen den. Baina nik uste dut, salatu egin behar dela, Irene Monteroren kontra egin den kanpaina luze hau, ze azkenean emakume honek daroa denbora asko. Eta uste dut, berak momentu baten, horren besteko soberbia barik defendatu beharrebala oso garrantzitsua zan lege bat. Eduki haundiko lege bat, berak bere eskutik etorri izana, hasi edo bai beti da bai lege horren inguruan, eta gauza bat txarto egoan aldatzeko beste lasaitasun bategaz, danon alkartasuna eukan gainera horreri buelta emoteko, eta hor utz egin ebala, ez da? Baina, bueno, alanda guzti horrek ez dago justifikatzen, esan eta bekiaterako naz bere alde. Itxaso Atutxa feminista da? Bai. Ni uste dut abertzale jaio nintzen moduan, feminista jaio nintzala, ez? Eta orain, bueno, batzutan horrek arazoak sortzen dauz, baina ez nire inguruan. Nik 17-18 urtekaz Bilbon deialdiak egiten ziranean, eta geldialde baterako, manifestazio baterako, bertan egoten nintzen, eta eneukan arazorik. Eta orain batzutan agerralditara eta joaten azenean arazoak daukadaz, eta batek baino gehiago gogoratzen dauz, ez dela nire tokia. Eta horrek mindu egiten du. Noski, greba deialdia, azaroren 30, nola ikusten duzu? Nik ez dut grebarik egin dut greba beste batzutan inguru horretan. Bueno, ulertzen dut gerra feminista baino, feminista batzuk deitutako greba bandala, eta atzo bertan behitu hijitoen elkarte batzuk, eta horrekaz gaina harreman handia daukaguna, eta horrek bai behar da bela, bai laguntza eta ulermen gehiago hainbat esparrotatik. Honek ere kontra gertu dira, edo kontra baino gehiago nik uste dut esan behar dugula babestuko ez da bela, eta guk ere ez dugu babestuko. Zaintzak gure politikaren erdibidean dagozala, eta erdigunean dagozala, eta goiburu izan dugu zala betik, uste dut Euskal Alderdi Jeltzalearen bide luzea instituzioetan ikustea baino ez dagoala. Egongo dirala baita, eta aurkeztan ari garen aurrekontuetan hori argi dago, hor modeluen eztabaida bat izan genke, eta uste dut hori eztabaidatu egin behar dela, egiten dugu parlamentuetan, egiten dugu batzar nagusietan, egunotan Donostian dago horren inguruko zer bat, kongresu bat baita. Por cierto, Nazio Batuak dagoz momentu honetan oso lan garrantzitsu bat egiten horren inguruan bebai mundu osorako, oso polita, oso erraza gainera sartzea eta irakurtzea, baina enator bat egiten dan planteamenduarekin. Eta gero, arlo horretan modetzen den emakume askok esaten dauzkuena, sindikatu batzuk egon gara bebai honetaz hitz egiten, eta zer esaten datzie euren sindikatuko partaideak. Greba hori egiteko eskubide gitzien daukagu sanak deitzen gaitue, eta guri izena erabiltzen ari dira. Bueno, erabiltzen ala ez, nik ez dut partekatzen, helburua eta nik uste dut zaintzaren hitza eta kontzeptua hor erabiltzea, bueno, ez jata gustatzen, baina, bueno, libre da, eta greba, bide bat da, politika egiteko ere bai. Azken galdera, eta hemen dator, benetako titularra. Noiz aurkeztuko zara lehendakari? Bueno, erraz daukagu, gure alderdian, inok ez dau bere burua aurkezten, eta bigarrenik nienaz lehendakari izango, ja argi gelditu daiten bengoz, eta hirugarrenik,
nik argi daukat lehenengo emakume lehendakaria, eta ja, berandu baino lehenago datorren, ze uste dut normaltasunez hartuko dugu zer dela, ez dakit noiz, baina, beste hauteskundera batzuk ere izango ditugu, eta ez dakit orain nori izango da, hautagai dinot bada espadakero zer ulertzen da, baina ziur nago emakume hori, lehenengo eskariko emakume lehendakaria Eusko Alderdi Jeltzalekoa izango bada. Guk hautagai moduan jarriko dugulako, ez dakit noiz, eta gero hauteskundeak irabaziko dugu zalako, orduan, bai, egongo da, baina ez ni izango. Itxaso, Atutxa, mila esker politikari irriparri bat jartzeagatikan, eta eskertzen dalako solasaldi hau, eta Madrideko txutxumutxu batzuk kontatzeagatik ere. Justuak bakarrik, ez da? Justuak, ez da din, ez zer gertatu, justuak. Itxaso, Atutxa, mila esker. Zagoi, benetan, eskerrik asko. Euskerak eman dit daukadan identidadea. Eta inoiz, mila liburu, mila disko egiten baditut ere, milioi bat kantu egingo banitu ere, inoiz ezingo diot itzurri euskerari eta Euskal Herriari berak neri eman didana. Euskerak eman dit identitatea, ez da erreixa gainera hori esatea, ikusita ze egoera konbulsotan bizi garen eta ze oldarraldi ikusten ari garen gure hizkuntzaren inguruan. Jo Maia, Gabon. Kaixo, Gabon. Ez da erreixa. Bai, nik uste dut hori ondorio horietara iristen naizela zati handi batean emigrante famili bateko semea naizelako. Nik askotan pentsatu ez ze importantea da nungoa zaren, baina ze kasuala ere bai ez. Nire bizitzak hori erakutsi dit. Nire aitona jetxi izan balitz trenetik Burgosen, ni ez nintzateke euskalduna izango, ez nuke kantatuko kantu hori, ez nintzateke mezuekin egongo. Jetxi izan balitz Burdeosen, berdin, ez da? Jetxi izan Zumarragan, kasualki. Eta kasualidade hortatik ni euskalduna naiz. Faktore gehiago batik ere bai, ezta? Baina konstiente naiz hizkuntzak eman didala identidadea, eman dit Euskal Herriak eman digu gure familiari mundu bat lekuan, leku bat munduan markatu, leku bat munduan, eta orduan kontzientzi hori beti oso presente daukat, ezta? Neri dena eman dit. Hori gabe ez nintzateke naizena izango, ez nintzateke Jon Maia izango, zalantzari gabe, bertsolaria. Eta orduan beti sentitzen dut, itzuli beharra, bueltatu beharra jaso dudana, ezta? Sentitzen dut, etengabe eman behar dio dala Euskal Herriari, berak niri eman didana. Eta niretzat hori da prozesu infinito bat. Da nire buruaren gainetik dago motivazio konstante bat. Kantu berri bat gara ikusten dugunean liburu hau, izan ere ondo azaldu behar da. Hau liburu, agian esan daiteke liburu musikatu badala, ez da? Ze garrantzitsuena hemen liburua, bertako poesiak, eta gero kantuak ere. Baina galdera egin ezkero liburu honek zenbat denbora eman dizun, agian bizi osoa, ez da? Bai, zalantzarea, bai, nik horrela sentitzen, eta azkenean hor esaten ditudan gauzak, hor egiten ditudan kontzeptualizazioetara, iristeko bizitza hau eduki behar izan dut. Eta bizitza horren abia puntutik idazten dut. Niri oso gutxitan idazten dut fikzioa. Badaude kantu pare bat fikzioa direna, Maitasun kantu bat dago, Santelmoko aldean izenekoa, ez egizer. Baina normalean ia beti nire nigandik edo sortzen dut, eta nire bizitzatik edo. Eta uste dut hau liburua baino gehiago dela, kantu liburua baino gehiago, diskoa baino gehiago, da herri ikuspegi bat, historikoa, azten dena, abia puntu kontzeptu bezala Bere Terretxeren kantoria, hor dago harria. Hau da harria, Bere Terretxeren kantoriaren harria, da euskal kanturi zarrena omen da, 1900 urte ingurukoa, eta simbolismo handikoa da hori. Eta harri bat, oroitarri bat daukan kantu bakarra da, monumentu bat daukan kantu bakarra da, gainera. Eta da hor, bide bazter batean, sasi artean, bertakoek ere etzekiten nun zegoen, jo nintzenean lehengo udaran ligitik espeldoira bidean, hor Xuberoan. Eta hortik abiatuta, oraingo Euskal Herriraino, ezta? Ikuspegi bat ematen dut, nondik gatozen zergatik,
ni nola ikusten dudan, baina emozioen eta edertasunaren bidez, ezta? Beti edertasuna bilatuz, arteak daukan edertasuna, kantuaren edertasuna, eta kantuaren emozioaren indar horrekin jendearen barrura sartu. Zuk badakizu zenbat jende joango den orain harri hori ikustera, zuk badakizu zenbat jende joango den Zumaiako flixera ikustea, adarska hori, zintzilik dauna Euskal Herriaren seinalea dena, zuk badakizu zenbat jende joango den flix gainera ikustera hori? Nik uste dut importantea dela gure ikurrak eukitzea eta gure simboloak eta gure lekuak, ere bai, ezta, oroimen lekuak eta referentziak, azkenean referentzia dira, eta hoiek ematen dizigute aingurak, gure identitatea finkatzeko, ezta? Ze oso erresa da hemen esatea beti, oso erresa hori gaitezke diskurso guaietan, progresistatan, deno berdina gara, anistasuna, eta hori eskuindarrenek ere esaten dute hori, ezta? Zein dago diversitatearen kontra, ezta? Teorikoki, inork ez du esaten hori. Bai, dano berdina gara, baina gu gatoz defizit historiko eta eskubide defizit historiko batetik. Eta importantea da esatea zer gertatu zaigun eta zer egin diguten eta nondik gatozen. Eta gure partikularitatea zaintzea. Hain zuzen ere gure partikularitatea da munduaren anistasunaren zati ederrenetako bat. Partikularidadeek sortzen dute anistasuna. Partikularitatea galduko bagenu, euskara galduko bagenu, edo gure identitatea galduko bagenu, munduak galdu egingo luke. Eta horregatik da importantea gure referentzia sortzea, eta horra zalean daude referentzia asko, collage eder horretan, balu artistak egindako collage horretan, nik agertzean nahi nuen elementua daude, dago Gernika kuadroa, Gernika iria bombardeatua ere bai, dago Lorca, dago Lauaxeta, Republika Frantsesa, munduko gerra, bandera amerikanoakin bai, nire argazkia umetan, nire abuela, eta zuk aipatu duzun adaxka zuaitz txikiare hor dago, Itzurun hondartza gainekoa, eta bere terretxearen harria, simbolo zentral bezala, ezta? Zenbat histori, portada batean? Bai, uniberso imaginario bat, urteekin osatzen joan naizen ere uniberso imaginarioa, eta euskal identitate kontzeptu baten irudikapena ere bai, esango nuke, ezta? Zure uniberso horretan konturatzen zea, aurreko jiran biran egin duzun guztietan, ezta? Amaieran bukatzen zenun izugarrizko poesia horrekin, eta bukatzen dezunean esaten, azkenean herri bat gara, ezta? Herri bat osatu duzu, herri bat elkartzea lortu duzu, kontzertuetara, eta nik onartzen dut, naizela fan amorratu hauetako bat, ez dit lotxik ematen esatea, 5 aldiz, esan diot 5 aldiz. Eskertzen dizut, naiz, eta 5etan zoratzen egon naiz, oso gustora egon naiz, eta 5etan unkitu naiz, unkitu nau egoerak. Herri izate sentsazioa, ze beharra daukagun? Bai, nik esaten dut gure herri gisako gure bizi iraupena bere terretxeren kantuaren mendetako bidaiak daukala. Bizi iraupenaren sekretua kantu horrek gordetzen du, ezta? Nola da posible Zuberoako bordaren batean, kandela baten argitara, seguro, orain dela 600 urte inguru, norbaitek asmatzen ditu kopla batzuk, bere herri inguruan, gertatutako erailketa bati buruz, norbaitek. Inoiz ez dira idatziak aurkitu orain dela 100 urtera arte. Orain dela 100 urtera arte. Beraz, 500 urtetan ez dira idatziak egon, gu behintzat ez dugu aurkitu. Borda hortan sortzen du norbaite bere burutik kopla sorta hori, musika batekin. Lehenengo aldiz norbaitek entzungo zuen beste nonbaiten, ondoko etxean, ondoko ostatu batean, festa batzutako plazan, edo auskalo noiz. Bigarren aldiz, 3. aldiz beste norbaitek entzungo zuen, norbaitzuk, eta horrela 600 urte. 600 urte, errexe esaten da. 600 urte. Kantu horren bidaia horrela 600 urte idatzi gabe. Ahoz aho, gogoz gogo, buruz buru, etxez etxe, baiaraz baiara, lurraldez lurralde, tartean Amaiur,
tartean Republika Frantsesa, tartean Munduko Gerra, tartean Gernika, tartean ditadura espainola, frankista, tartean zatiketa administratibo erabatekoa, hizkuntza horren lurraldean, eta kantu horrek hori dena gaindituz, 600 urteetan, hizkuntza gutxitu eta gutxietsi baten baitan, 600 urteetan egiten du bidai hori, eta iristen da kolpez kolpeko Platontan eukitzen ari geran konversazioraino. Eta iristen da Spotify-raino, eta iristen da YouTube-eraino, borda hartatik. Bidai hori da gure herriaren biziraupenaren sekretua. Ikusi ahal izango bagenu nola atera zen kantu hori bordatxo hortatik, eta ze bidai egin nun 600 urtetan, marabila bat izango litzateke. Ni saiatu naiz hori isladatzen. Zu konturatzen zera orain esan duzun borda txiki hortatik, orain Spotifyen daukagula jakinda, gaur egun daukagun teknologiarekin, noiz arte izango dugu zure kantuak entzuteko suertea? Eternoa, guk hilarte. Gero euskalo, ez da, baina jendeak gu hilda gero igual entzungo ditu, ez da, baina nire kontzeptua Zuberoako espeldoiko borda hortatik, gainera intro bat zoragarria egin dute Ulu Mediakoek historia hau fikzio sonoro batean islatzen, bidai hori mendetakoa, 2 minutuko kortometraje bat bezala da, entzutekoa. Borda hortatik, azkenengo kanturaino Euskal Herria B izeneko kantua. Eta hori da, hizkuntza galduta daukaten Euskal eremuetan bizi diren Euskaldunei aitorpen bat, ezta? Izan daitekena Lantziego, izan daitekena Kaskante, izan daitekena Sestao, izan daitekena Lutxana, izan daitekena Baionako auzoak. Ezta? Orduan, borda hortatik horraino, saiatzen naiz Euskal identitatearen kontzeptu global bat biltzen, nun esentzia ahaztu gabe, bere terretxe ahaztu gabe, orain akatsez betetako euskera eta euskararen basamortu linguistiko batean, euskaraz bizi nahi duen jende horren euskal identitate berrietaraino. Tartean, frankismoan iritsitako emigranteak, tartean, orain iristen ari diren emigranteak, Hego Amerikatik, Afrikatik, Ekialdeko Europatik, eta bar. Euskal identitatea baniko hori guztia bildu, eta kantu bihurtu, eta poema bihurtu, eta gero zuzenekotan jendeari ikusarazi eta sentituarazi. Eta horrela, herria eraiki, edo identitate berri baten proposamena eraiki jendearentzat, emozioaren bidez eta edertasunaren bidez. Nerekin lortu zenun, hori argi. Bat behintzat. Bat baino, gehiago. Sestaon hasiko duzu. Gainea, izan ere nik uste dut horren baitan dijoala, ez da? Sestaon hasteak ere badula bere ezkerraldeaz ari gara. Ari gara Bizkaiko industrializazioaz, ari gara euskal gunea konsideratu ezanaz, langileriaz. Gauza asko elkartzen dira imigrante asko, etorkin asko. Leku polita. Bai, simbolikoa, simbolismoz betea. Neri gertatzen zait, berdin-berdin emozionatzen naizela Baztango dorretxe baten mendetako, egurrezko eta burdinezko iltzez betetako ate baten aurrean, edo Sestaoko itxitako langile taberna zar baten aurrean. Berdin-berdin unkitzen naiz. Berdin-berdin sentitzen ditut Euskal Herri, eta berdin-berdin sentitzen ditut kontutan hartu beharrekoak. Eta hori da galdera, Sestao, ez da? Sestao hori nahi diot eman simbolismoa eta protagonismoa. Baldakigu zer esaten ari garen Euskal Herria esaten dugunean. Edo bakoitzak hitz egiten dugu guk bakarrik ezagutzen dugun Euskal Herritik. Bueno, nik suertea daukat, nire ibilbide zoro honetan, bertsolari bezala Euskal eremu gehienak ezagutzeko suertea izan dudala nire bizitzan, baina beste hainbat gauza egiten ditudanez, hainbat harreman, erdal eremu horiek ere ezagutzen ditut, eta orain etorkinekin eta lana desente egiten ditut, nire kontzertu guztietan adibidez beti daude etorkin afrikarrak edo kolaboratzen oholtzan. Eta orduan, nire empeñoa da, jendea jakin dezan, El Llanoko auzoa
ez da ona kajero automatiko bakar bat eta 7.000 persona bizi diana eta ikastolan 80 nazionalitatetako umeak daudela, 200 ume horietan, jende jakin dezala auzo hori Leitza edo Ondarru bezain Euskal Herri dela, edo Zumaia bezain Euskal Herri dela. Itxusia da, jendeak erderaz bakarrik hitz egiten du, ez ditugu ezagutzen beraien ohiturak, jaten dituzten gauzak, arrotza da guretzat, baina hori Zumaia bezain Euskal Herri da. Eta hor bizian jendea, ni bezain Euskal Herritarra da. Eta hori, edo kontutan hartzen dugu, edo inoiz ez gara Euskal Herri bat izango gu nahi dugun bezalakoa. Hori gure estrategiatan sartzen dugu, edo inoiz ez gara zabalduko, inoiz ez gara handituko. Hori gure kantuetan, gure ipuinetan, gure liburuetan, eta Euskal Uniberso imaginarioan sartzen ez badugu inoiz aipatzen telebistan, ez badugu inoiz aipatzen kantuetan, ez badugu inoiz aipatzen liburuetan, edo reportajeetan, ze inoiz ez dugu aipatzen. Ze ez da polita, ez dago euskaldunik, ez dago txerrindularirik, ez dago euskolabel, ez dago ezer, ez dago paisajeri, ez da aurkikuntza arkeologikorik egiten, brontzesko eskuen ordez amiantozko birika daude, eta orduan ez gera juten. Baina Euskal Herri erdia, baino gehiago hori da, orduan nire enpeñoa da, dena nola sartu kontzeptu bakar batean. Jon, zer nahi dezu esatea, hau bota eta gero itxaso atutxari galdetu diogu leno lehendakari gaizein, nik zu aurkeztuko zintuko. Euskal Herri bateratu horren bila. Hori ere egia da, hori ere egia da. Eta amaitzeko pixka bat, Jon, Silvio Rodríguez, nola okurritzen zaizu? Ze nahi diguzu? Biotza hausila, txikitu, Jon Maia, disko berria, liburu berria, Silvio Gin, berru lertzi ezun. Gehitxo, nehar baten, batzuetan entzun da hitzik inoiz gertatu, hitz bat entzun eta malkua Silvio euskeraz. Jende gehiago esan dit, lehenengo hitza entzun eta malkoa, ez da. Lehengoan Carmele Jaiok idatzizun oso polita bere blogean, entzun zuenean, nola bi mundu hitz horretan, lehenengo hitz horretan batzuetan, bi mundu nola elkartu zitzaizkion bapatean, ez da. Bere bizitzako soinu banda hori, alde batean zegoena eta bere hizkuntza. Momentu batean, danba, ez da. Eta jende asko esaten, eze kabroia Jon, zein bidia, eta ezakizer, eta nik uste dut jende diskorako baino arago, niretza baino gehiago, ja opari badela, bai euskerarentzat, Silvio Rodríguez autore universal bat delako, eta ahots historiko bat, eta munduko historiako kantugia handienetako bat, zalantzari gabe, eta gero euskerarentzat eta Euskal Herrian dituen milaka eta milaka jarraitzaileentzat, opari oso bitxia dela, ezta, eta nire izatea, nola lortu dezu, nire prozesua da, nola lortu dut. Gauza handi gehienak lortzen diren modura pentsatzen dut. Lehendabizi, maitasun handia sentitu. Silvio umetatik nire bide laguna da. Umetatik. Asko maite dut, berak etzekien, baina nik asko maite dut. Eta gero adierazi diot hori gutunetan, eta... Egontzera berarekin aurrez aurre? Ez, aurrez aurre ez, bakarrik idatziz eta... Eta asko maitatu, maitasun horrek ematen dizu indarra handia esateko, ostras, nire ametzaritzatek ez zurekin kantatzea. Eta ez niretza bakarrik, jende askorentzat kriston oparia litzateke, nire herrian eta nire hizkuntzan, esan nion. Eta maitasun horrei esker indarra atera nun, nire ametsaren bila joateko. Bigarren baldintza hori da, amets egitea. Usteet ez degula nahiko amets egiten. Askotan ezinezkotzat ematen ditugu gauza asko, handiegiak iruditzen zaizkigu, urrunegiak, zailegiak, eta ez dugu planteatu ere egiten, abiatzea ametsaren bila, ezta? Nila bizi jarrera bezala erabakita daukat. Aurrera. Beti jungo naizela ametsaren bila, beti jungo naiz. Eta jun nintzen,
Eta baietz esan zuen. Eta baietz esan Eta hor daukagu kantua. Eta batzuetan Hori da nostalgia. sekretua. Zoragarri, jo, ze ondo. Urrongo galdera jende guztiak egingo dizuna izango da. Silvio etorriko da, zail ikusten dut Euskal Ez da Herrira erraza, etortzea. ez da erraza. Zaila, baina. Ametsak, amets, eta beti aurrera. Beti Horrekin geratuko aurrera, naiz. bai. Akaso Silvio etorriko, hortxe spoilerra. Akaso, Bate daki. hori airean utziko dugu bai. Hori airean, oi tensio. Ilusio hori ez da Hola gira ezin da, galdu. ja tensio jarri da. Ez da gira galdu ilusioa, hor utziko dugu. Ba, honekin amaitzeko Silvio Rodríguez Jomaia eta nostalgia. Ahotsak gogoratzen ari naiz orain. Ametsak Beldurrak talagunak elkar bezarkatuta hile zorta kantari. Nari nintzen kantu saiakeran edo batzuetan, baina Silvio entzuten dugu, eta gero ni, eta hola, bera geratzen gera, orduan ondorioz horrutziko dugu kantuan profesionalak eta bihotza uzkurtzen diguzuen hoiek. Baina bueno, esandakua baditugu gauza asko hitz egiteko gaur ere, izan ere mundu hau konbulsoa daukagu, eskerrak euskara eta nazioa eta gugaren herria maitatzen jarraitzen dugula eta aurrera egiten dugula, baina ez dugu ikusten hain argi nola ote dagoen mundua. Eta mundutik pixoa gertuago, Espainia aldean ere gertatzen ari dena, zaila, gauero Ferrazen ikusten duguna, inbestidura saio ikusi dugu, fatxodromo terrible ikusi dugu, agilutxoak ikusi ditugu, errosarioak ikusi ditugu, esbastikak ikusi ditugu, benetako Espainia frankista hori Jonek lehen esaten zuen Gernika eta hor dago, ez da, Juan, Maite, Ubiria, Gabon, lehenik eta behin. Gabon, bai, nik ez, bueno, hor dagola seguro, ez naizain sigur ze tamainan dago, eta pentsatu nahi detan ikusi dugun esperpento horrek erakusten duna, noski, badagola hor garuza bat, ez, han ere bai, belaunaldiz belaunaldi, eta markadaz amarkada, bere imaginario lazgarri hori berritzen saiatu dana, baina pentsatu nahi dut, badagola beste soziologia bat, badagola beste gizarte bat, badaudela beste belaunaldi batzuk, beste baloren arabera eraikitzen nahi direla haien identitate anitza hori ez, Euskal Herrian egiten dugun bezala, Jonek aipatzen zuen bezala ez, gure historiako puskekin, baina baita ere, oain etortzen zaizkigun elementu berri guzi horiekin eraikitzen dugula gure identitate berria, eta pentsatu nahi dut, estatu mailan ere bai, hain daude herriak, hain dauden partikularidadek, hain dauden herri ezberdinek, asmatuko dutela beste modu bat munduan egoteko, bestea ukatu gabe, bestea zapaldu gabe, bestea baztertu gabe, pentsatu nahi dut, badagola ere bai, nolabaiteko gogo hori ez, ikusi duguna kezkagarria da. Batzuk, seguraski, irri asko egin dugu ez, eta aipatzen den bezala, eta memeak eta abarrekok peino nik esaten dut, irri egitea beti ondo dago, ametxe egitea bezala, zinbestekoa, baina ez da txantxetako zerbait. Ez da txentxetakoa izan ere, esaten duzuna, barre asko eginda egun hauetan, ez da ikusi emakume bat, garraxi baten, bestia ez dakizerekin, baina horiek egon badaude, eta horiek naiz da hor ikusi milaka batzuk Ferraz inguru horretan, ez dira milaka batzuk, hauteskundeetan ikusi genuen milaka batzuk ez direla, pixkat gehiago direla, agian ez dutela lortu gobernua osatzea eskuin edo ultra eskuin gobernu hori, baina milaka batzuk badirela. Eta gaino batez ere ez da zenbaki kontu bat, kalitate kontua bada baita ere, esan etean egongo dire gutxi batzuk, seguraski beraik espero zuten Madrilodromo hortatikan beste lurralde batzuk ungitzea eta hori ez dute lortu, edo ematen du ez dutela gehiegi lortu, baina dagoen arazoa da, badaude baita ere edabide batzuk, botere ekonomiko batzuk, badaude alderdi batzuk, oain arte homologatuak zirela, naiz eta frankismotik etorri edo frankista batek sortu sigla hori, edo aintzineko sigla, eta oain daudela hori auspotzen. Eta segurazki testuinguru hori kezkagarria da, baita mundu mailan eta gertutik abiatuta, Europa mailan ere bai,
azten ari diren ideologia gorrotogarri horiek, ez? Eta, bueno, horren inguruan nik uste badagoela lanketa bat egiteko, baita ere gure herrian ere, nik uste guk beti nolabaiteko antidoto bat izan degula gure memorian, baina memoria elikatu egin behar da. Eta nik pixka bat hemen aipatu den gixara, identitatea etengabe behar da indartu, behar da etengabe birsortu, eta etengabe berritu egin behar dire lanabesak fasismoari aurre egiteko, ez? Zeren errex sartzen dire ideia batzuk, lelo batzuk, teknologia berriek barreiatze horri kriston laguntza ematen dioten, eta nik uste hor ere bai guk gure artilleria partikularra bai argudiategitan, baita jarreretan, baita anistasuna edo partikularismo horien kudeaketan eta behar dugu blindatu nolabait gure nazio proiektua, ez da? Nazio proiektu horren aurrean Nerea Arriolak izugarrizko analisia ekarri dugu. A ver cómo os lo digo, señora. El presidente de España acaba de iniciar un golpe de Estado ¿Por qué? El golpe de Estado porque se ha saltado ¿sabes lo que son las... que no me sale lo de la separación de poderes. ¿Sabes qué ha hecho con la amnistía, no? Ha hecho un proceso para cambiar el sistema de condena a los independentistas catalanes que han hecho lo del 11 de octubre y como consecuencia pues es que no me sale, lo siento. Hay varias señales también de que se acerca el fin de los tiempos. Banizkien hiru gai aleatorioak elkarren artean lotzeko kapazak izango lirateke. Motxila, igerilekuko nere abonoa, HTA eta Gabona. Agian lotzen dituzte. ¿Ezta? Ostras, joder, nik! Prensa dator, estresatuak denbora guztian, hainbat esangoet, ondo esangoet, ez nina egotez esan, nik nina egotez hitzegin. Ondo esangoet, txaizuk! Ba hemen ez, dirudinez. Gehiagitxo iruditu zain, Nerea, lau kontzeptu jarraian sartu eta erantzuna esperoan egotea. Gehiagitxo, Jon, investidura saioa ikusi dugu. Ez dakit, batzuetan zirko erromatarra zirudien akaso, entzun dugu komedia, entzun ditugu barreak, entzun ditugu oldarraldiak hitz bortitzak ere, irainak ere ikusi ditugu. Nik uste dut investidura jarraituenetariko bat izan dela azkeneko hau, eta gero memez betea, baina zer nolako iruditu zaizu investidura hau? Hombre, ikusten duzu dela antzokia handi bat, ez da? Tartean badaude aktore onak, ondo egiten dutenak, egia esan da, eta hizlari onak, eta retorika ona daukan jendea entzutea gustua ematen du. Gero ikusten dituzu baita ere, aktore faltsuak ere bai, nola ari diren aktuatzen, gezurrak interpretatzen, ez da, eta ikusten dituzu oso garbi manipulazio historikoak, ikusten dituzu rekurso asko, ez da, eta azkenean antzoki hori gizartearen islada den ez dakit egia esan da, ez da, hortik ertetzen direnean mundua benetan den hor barruan ikusten den bezala, baina bai bildurra ematen dula, ez da. Grazia egiten digute friki fatxa horietenak, ez da. Baina gero zu Madrilen pasiatzen bazoaz eta horietako kuadria bat parez pare azaltzen bazaizu, zure espaloi berdinean, eta zu baldin badaukazu pixka bat, palestino bat jantzita, ez dakize jartzen duen poltsa bat baldin badamazu, edo identifikatiboa beraientzat etxai bezala, segurazki parreguria juningo zaizu. Eta hor, azkenean ikuste frankismoa armariotik erten dela, hor egon dela, bueno, beti egon dira, noski, ez dira orain jaio, baina ja homologatu dituzte demokratatzat ere bai, Voxekin, Vox legala bihurtuz, ja partido bat daukate ofizialki, disimulu hori gabe, eta impunitate historiko batetik datoz,
ez da inork ez du esan gaizki egon denik, inoiz ez da egon sententzia bat, inoiz ez da egon frankismoaren kondena bat, eta beraz ez da seinalatu historian, ez historia liburuetan, ez legedietan, ez ezer. Eta orduan, orain monstro bat dabil bizirik kalean, ez da. Eta monstro bat, inkluso bere burua jaten duena, ez da. Espainia jaten. Orain, harrigarria ziren atzoko irudiak, los borbones a los tiburones esaten entzutea espainolei, ez da? Barrikada baten aurrean, gaur ikusi dut, inkluso ikurriña batekin barrikadan, ultraeskuinaren barrikadan, ez da? Eta, bueno, monstruoa beraiek sortu dute. Monstrua elikatu egin da. Ez zitu dute, Espainiako gizartearen zati handi bat ez zitu dute gorrotoan, katalanekiko gorrotoan, euskaldunekiko gorrotoan, eta orain barra libre sentitzen dute, gorroto hortatik datoz, gorrotoaren kulturatik datoz, eta hori da arriskua, ez da? Arriskua da, esate zigun Maite itxaso atutxek, ez da? Orain investidurari begira, gorroto horri begira, badirela krispazioak, beraiek marra gorriak, jeltzalek pasako ez dituztenak, baina horren baitan ere ikusi ditugu investiduran, adibidez katalanak, RC eta Junts, talka batean egon dira bi maila gehiagotan. Egia da ere, esan duzuna Jon, antzoki handi badala, badakigu ere hauteskundeak ere etorriko direla Katalunian, badakigu ere hor nor gehiagoka egongo dela. Eta horren baitan eta itxasok esan dituen gauzan baitan ere, nola ikusten duzu hori Euskal Herrira ekarriz Katalunia hor doka, baina Euskal Herria nola ikusten duzu EH Bildu eta EAJak daukaten bide, elkarbide hori, edo leheno galdetu dugun bezala bi agenda izango ditugu edo nola izango dau? Bueno, nik lehenengo eta behin, ez nioke garrantziak enduko nolabait bloke historiko antifaxista bat birrosatze horri. Bere zailtasun guziekin, bere interesen araberako elkartze guziekin, bere kontraesan guziekin, nolabait momentu latz baten irakurketa amankomun bat egitea eta nolabait horren inguruan sortzea, ariekin harturiko investidura hori edo gobernu osaketa horri, ez nioke garrantzia kenduko, pentsatzen detelako, momentua larria dalako, edo momentu larri horri ez bazaio nolabaiteko oztopo bat jartzen, gauzak barreiatzeko eta oraindik gehiago zabaltzeko arrisko handia zegoelako. Orduan, nolabaiteko ardura politiko hori mahai gainean jartzea, beti esaten duten bezala, ñabardura guziekin nik uste importantea dela. Horrek ez ditu arazo guztiak konpontzen, eta horrek ez du konpontzen ez Kataluniako auzia, ez Euskal Herriko auzia, ez Galiziako auzia. Eta gainera nik uste auzi horien bideratzea, herrialde horietat baitatik atera behar dela, ez? Oain ikusi dugu, hainbat alderdik erabaki dutela, nolabaiteko erosketa zerrenda bat luzatzea Madrili eta adostasun batzutara iristea, gobernuari sostengoa emateren truke, ikusiko dugu egutegia betetzen diren, zerrenda hori nola betetzen den edo ez den betetzen hori den bezala, baina nik uste dut hemengo gauzetaz hemen adostu inbar deula. Nik oso Pepe Mujika zalea naiz, jongo gara berrio Ameriketara, eta Pepe Mujikari galdetu zioten, bere irautzaiek zergatik ababestu zuten momentu zehaz batean Uruguaiko konstituzioa eta etortzen ziren kultura irautzaile hortatik. Eta berak esan zuen, herri txikik nolabait arrakala minimoak aldutela ordaindu, ez? Bere hitzak hartuz berak esan zuen que las naciones pequeñas pueden permitirse las fracturas justas. Bere hitzak eta bere hizkuntza erabiltzea arren, ez? Eta ni horrekin bat nator. Hau da, gure herri honek marabilak egin ditu. Besteik ez bada bere hizkuntza mantentzeko, bere kultura laola aurrera eramateko mendez mende, ez? Baina horrengo txampari aurre egiteko kontutan izanik zen munduan bizin garen, tenosienolako arriskoa dauden, globalizazio horrek zer ekarri du honeako, baina baita txarreako ere, nik uste behar direla adostasun batzuk lortzea, ez? Orduan, nik uste Katalanen kasua beraiek begiratu barko dute, nola heltzen dioten urrengo fase historikoari, baina Euskal Herrian ere bai, nik uste kapazitatea egon bar dela, nola baiteko bloke edo nazio bloke hori bai birrosatzeko, anistasunetik eta nola baite mai gainean jarriz zeintzu dire premiak
zeintzun diren lehentasunak eta horien inguruan nola indarrak metatzen ditugun, bai sozialki, bai politikoki, nik uste horren inguruan behar dela. Alderdien estrategietan ez nahi sartuko, ez da nire ardura, baina pentsatzen dut Euskararen kontrako aldardi hori salatzeko kalean eman den batuketa horrek, nik uste pista bat ematen Pista bat ematen dugula. Galdetu dugu Itsasori, entzun zaitut gainera, Maite, esaten, toreatzeko zailea emakume hau. Galdera orain zu egingo dizuet, hauteskundeak aurreratuko dira. Aurreratuko dira. Datarik baduzue eta hauteskundeak nola datozte? Berez data zan ekainain 9 ingurukoa Europar hauteskundekin batea, ez? Besteak beste, Europar hauteskundeetan bestela sekulako abstentzio egoten dalako. Baina kontutan izanik estatu mailan dagoen giroak egia da, Itsasotutxak aipatu duen bezala, aukera handia badaudela, nolabait beste lehia bat, ez? Zezen hoien artean, ez? Beste lehia bat, gehien bat Alderdi Sozialista eta PP-en artean, eta horrek desitxuratu itzordu hori edo data hori. Hala bada, kontutan izanik azaroan gaudela, gero abenduan, urtarrian legebiltzarrana ez dago aktibidaderik, planteatzen gara, martxoan apirila aldea. Dakaria jakingo du, baina hor egutegia bada. Ondori ditzen bat zizue, orain gauza oso interesgarriak eta karzkigu Ekil doktoreak. Eta gaur tarte gutxiarekin gatozenez, ikusten duzuen ere hotsari elako repris bat emango dio dela, zen ere aktualitateari buruz hitz egiteko sare sozialak, Ferraz, bestea, frikiak. Tira, labur bilduta, bideo bihurriak manipulatuak oso goko ditugu, oso erraz azaltzen du dena guzti honek. Eta bai, sare sozialetan denetik ikusi dugu Jurassic Parken bertsioa, bereziki gustatu zeiguna, eta ikusi dugu oihua kuadroan ere hortxe zen gure atxo frankista. Uste dugu frankista dela, baina ez dakigu ondorioa zen izan den, edo nola ere. Hazen olako giroa, hazen olako festa, eta tira, sare sozialei buruz zer esan, ez, goazen kongresu barura. Ikusi zen olako txoko xoarekin, apalarekin, hitz egiten dion Pedro Sánchezek ala hitz egiten ari zitzegelako Mertxe Izpuruari. Nada más y muchas gracias, señora presidenta. Haze filina, ezta? Eta Euskal Herria Bilduren erantzuna oso poetikoa izan da. Egoak ebaki banizkio, neria izango zen, ez zuen alde egingo. Eta poesiaz, oratoriaz, traktorei buruz, noski baietz. Alberto, tu tractor tiene gripado el motor por usar aceite Vox. Oso txiste, ze txiste ez dakit, espainolak, akaso? Tira, hemen humorean ere badago kapa ezberdinetan aztarka egiteko aukerarik. Tira, persona non Greta zarete zuek? Greenwashingak ere ez du mugarik, Greta ere ez da salbatu, argi, ez da kontu bakarrik Espainiako giro kontu hau, Palestina, Alemania, gaur eskaperi buruz ere itzingo dizuegu, sokorro. Tira, zergatik, Palestinarrekin elkartasuna adieraztea gero eta garestiago ateratzen ari da, eta guk akaso garai batzuetan eskape zentsuratzeko gogoa izan genuen, alemanak ausartu ziren, baina ikusi Txilen zenolako arrakasta duten Palestina futbol klubekin batera gainera. Bueno, tira, bakizue, tarte honetan saiatzen garela, ez? Aktualitateari beste era batera heltzen, eta tira, eskapekarri izan dugu. Bukatze aldera gaur tarte gutxi daukagun honetan, korrika ateratzeko moduko kontzertua zen hori akaso, bai, eta txiste txarronekin
Zeri buruz itzingo izuedan, aizu Irundik abiatuko dela eta Baionara heldu, korrika, guretzako infernu txiki bat izaten dago eta 4 orduz jarrepen egiten diogulako kilometroak banaka atera, deskargatu, elkarbanatu, ederra da korrika, nara eta biok, akaso tarte politena izaten dugulako, hasiera, ukaera, ilaski. Tira, alaxe, aktualitateak askorako ematen segitzen du, beraz badituzue traktoreak, baduzue txoria, Euskal Ereserkia Madrilgo metroaren atarian, Pedro Sánchez, ez dakit, horrela egiten mertxeri, itxaso atutxak ederrak bota ditu gaur hemen, tira, interesgarri dator, eta segituko dugu honi buruz hizketan, baina korrika, ez dakit, gainetik pasatuko zegun, hauteskondeekin batera, eta ez aztu, aberri eguna ere ate joka izango dugula, Euskaldunak guztiak ez aspertzeko aukera aurrean dugu zalantzari gabe. Bidegurutze honetan garaia da euskaraz bizi nahi dugula aho betez oihukatzeko. Harrotasunez. Bete ditzagun etxeak eta kaleak euskaraz. Harro egon garenaz eta egiten dugunaz. Harro plazan, online zein bizitzan. Harro herri eta harro korrikan. Egia da, ekil doktoreak zioen bezala, aspertzeko gunerik, ez dugu, agenda bete-betea dugu, esan dugu leno, ez dakigu bi edo bat izango ditugun euskal agenda horiek, baina bete-beteak ditugula, seguro, Maite, zentsura garaietan bizi gara, ikusten ari gara, lehen esaten genuen mordaza lege hori edo, berdin du, zentsura garaiak, latzak Palestinarekin ere ikusten dugu, edo zein kontra, harrikada gainean, ez bada atxilotua izaten, etxe, mila gauza, esan bakarrikan, bizik eta mundu mailan zentsura. Ez dakite, zentsuraren garaia noiz amaitu den, seguraski inoiz ez da gertatu. Baina orain Mossad legea, ez? Hori da, Mossad legea. Hor dago, ez? Horren inguruan ebaitza eman zuen Pedro Sánchez izeneko batek, eta oraindik hor segitzen duen, baina egia da, Palestinian aldeko elkartasuna debekatzeko jauzi horrek merezi dula gogoeta bat, ez? Haien nire kasuan Euskal Herritikan etorrira, bertan badago, nolabait estatu delegatu batek erabakitzen dula zeinek daukan eskubidea kalea hartzeko eta zeinek ez. Orduan berak erabakitzen du, ze mobilizazioak naizta Palestinan ingurukoak izan merezi dute baimena eta ze beste batzuk ez duten merezi, ez? Eta nik uste horren inguruan daude askatasun publikoen, oinarrizko eskubideen administrazio prefektural batean kasuan. Incluso Palestinako bandera ezin sartu lekuetan. Hori da, Mauliko Herrikotxean adibidez, esanete Mauliko Herrikotxea dago aizkituta, zetan Cisjordaniako errefuxiatu zeatan kanpamentu batekin, aspalditiko dela pare bat urte egin zuten olako akordioa, horreatik geroztikan badago Palestinako ikurrina Herrikotxean eta funtzionario batek aginduzun hori kentzea nolabaiteko provokazio bat dalako, ez? Nik uste, horre jakitera ematen dula, ze puntuaino, badago askotan aipatzen dugun, nola eskubirantz joan den nolabaitek taulategi politikoa, baina egia da, zerbait pentsatzeko ematen dula, baita Palestinako herriak azken urteotan galdu duen sostengoa nazioarte mailan politika munduan. Ze uste dut, hontan ere bai, karrikatik beste irudi bat, eta eragile sozialitatik beste mezu bat pasatzen ari dala, ez? Eta baita hainbat tokitan nun debekoa presioa jazarpena dagoen horren kontra, eta nun baita ere Israelgo gobernu ultraizkundarrak pentsatzen zuen oso babestuta zitula bere interesak, han ere bai ahotsak altzatzen ari dire, ez? Orduan nik uste tensio hortan
bizi garela. Aurrera egin behar bizitzarekin ere, eta amaitzear ere saioa sentitzen dut, pena izugarri hartuz orantxe, badakit, baina bukatu inbarteko noizean behin ere, esarkada infinitoak, eta eskerri infinitoak gurera etortzeatik gain. Jo Maia, Maite Uria, plazerra. Betiko moduen. Oso azkar pasa zaizkit 3 ordu tarri hau, Gizurra bost izan dira azkenean. Deskonexiorako eskubidea irabazi duzu. Bueno, eskerrak dirutza eman dizuegula, lasai. Eskerrik asko hemen izateatikan. Eki, datorren astean, zuri ez dizut eskerrik ere emango. Datorren astean ikusiko garelako eta zuei eskerrik asko beste behin horri izateatikan eskertzen delako eta datorren astean gehiago hemen eta horren agurtzeko txambau eta esne beltza.